La convocatoria formal de las elecciones aparecerá publicada mañana, martes, en el Boletín Oficial del Estado, de forma que los comicios se celebrarán el domingo 23 de julio. 18 de julio bat ekiditeko aurreratu alditu halako efektu golpe baten bidez Sánchez presidenteak hauteskundeak uztailaren 23ra eta ikusten duzue mapa hori zabalean eta gertuan azenolako kontrastea. Xake mapa edo taula gori-gorian den honetan ikusteke datozen egunak nola datozkigunen bada. Para que este espacio político se presente unido a las elecciones y salgamos a ganar, no solo a revalidar el gobierno de coalición, sino a gobernar con más fuerza. Hortxe, non ote da kamera ezkutua izan ere kanpaina hau bukatu berritan utzi duguna atzean badirudi ez dela bukatuko, baina ofizialki noiz hasiko ote da uztailaren 7an. Jaun Andrea. Gora San Fermin! Nor botako ote du baina koete edo txupin hori ere ikusteke zer gertatuko den Iruñean, Gasteizen, Donostian, Gipuzkoan, ene bada azenolako garaiak datozkigunak. Agur, bai, kazetarion oporraldiak. Los comicios se celebrarán el domingo 23 de julio, de acuerdo con los plazos que establece. Seré breve y trataré también de ser muy claro. Hala, izaten dira efektu kolpeak, laburrak eta bertan bera uzten gaituzen horietakoak 2 minutuko agerraldi horretan. Izugarrizko aldaketa eman dio gaurko hauteskunden biharamun honi. Izan ere, Alderdi Popularra eta eskuina erabat auspotuta ikusi ditugu goizaldeko ordu txikiak arte Madril erdigunean, goizaldean baina ikusi duzue azenolako jokaldia dakarren Sánchez presidenteak eta horrek zalantzarik ez izan eragin zuzena izango duela Hego Euskal Herrian osatu berriko diren udal eta foru gobernu berriak. Ene bada. Acabo de mantener un despacho con Su Majestad el Rey, en el que he comunicado al jefe del Estado la decisión de convocar un Consejo de Ministros esta misma tarde para disolver las Cortes y proceder a la convocatoria de las elecciones generales en uso de la prerrogativa que la Constitución atribuye al presidente del Gobierno. Sakoneko aldaketak datoz, horretan guztiak bat gatozela, esatera arriskatu gaitezke, eta bideo honetan deigarria da, kointzidentzia izango ote da, uztailaren 18 hori, baina zertxoet beranduago, 5 egun beranduago iragarri baititu, hauteskunde orokor horiek eta guzti horri begira, kanpainak lehen fasea igaro besterik ez duela egin, jabetu berri gara. La convocatoria formal de las elecciones aparecerá publicada mañana, martes, en el Boletín Oficial del Estado, de forma que los comicios se celebrarán el domingo 23 de julio. Bart, gauean donolare reakzio zopa anitza izan da, eta asko izan dira, estatu mailan, ezkerrak izandako gainbera, egin handi batean Yolanda Díazi egotzi diotenak, eta Yolanda Díazek isilune luzea gorde eta gero, hauteskunden iragarpen honi berehala erantzun dio, eta erantzuna, irakaspena nolabait jasoa dutela, eta astebete eskaz besterik ez dutela, aliantza sendo bat osatu, hori berau legez aurkeztu, eta kanpainari ekiteko badirudi, jaurtutako guante hori, heldu duela, Podemosek, eta entzun duzue, Jone Belarra, bere latera dela baita ere. Y en ese sentido, quiero comunicarles que estamos trabajando ya para darle a la ciudadanía progresista de este país la noticia que lleva tanto tiempo esperando, para que este espacio político se presente unido a las elecciones y salgamos a ganar, no solo a revalidar el gobierno de coalición, sino a gobernar con más fuerza.
Partidaren bigarren jokaldi hau bestera batera jokatzeko iragarpena beraz, Podemosek ere egin duena, ikusteke Yolanda Díazen suma deritzon proiektu horrek zer nolako bidea zabaldi ezaioken, bi indar nagusienari, eta batez ere, orain arte indarren egon den gobernu koalizioari Moncloan bertan. Erreakzioak ugari izan dira, eta karne krudatik irakurri diegu. Ez ote da Sánchezena genialtasuna, edota ez ote da izango bere buruaz beste egiteko ariketa arriskutsu bat. Erreakzio guzti hauek, sare sozialetan aurkitu ditugunak, besteak beste, alderdi sozialistaren porrotaz eta alderdi popularraren garaipenaz hitz egiteko kolpeen maestroa izan dela, horretan akaso arrazoi dute. Eta hurrengo 6 hilabetetako higadura hori, atzo gauean bertan alderdi popularrak iragartzen zuen hori, errotik eteten duena, baina zer ekarriko ote duek, Suma eta Podemos batzeko gai izango ote dira, eta batez ere, egindako ausartu honek emaitza onak ekarriko ote dizkio Sánchezi eta Espainiako alderdi sozialistari ikusteke, baina aizue badakizu sare sozialetan asko direla analisiak, eta analisiak bakarrik ez asko direla saio ezberdinak, eta YouTubeen bertan politikaz aritzen diran influencer ezberdinak. Goazen hauek deskubritzera, ziur ez dituzuela ezagutuko, baina saldremos mejores. Analisi interesgarria egiten dutena, bereziki eskuin muturrari begira jarrita. Isabel Díaz Ayuso, querida, afirmó en la Asamblea de Madrid que el cambio climático, pues nada, esos son ciclos. Y que por tanto, pues no se puede ir contra la evidencia científica, que como son ciclos, pues proponía una medida, atención, que es llevar la naturaleza y salud a todos los vecinos y a familias. Y que lo íbamos a hacer pues de esta manera. Tú en tu piso ratonera de 35 metros cuadrados interior, pues te anima a que pongas una planta por balcón. Fíjate, resuelto. Activista por el cambio climático. Haizue, horri nolabaiteko segida emanez, badakizue, Ayuso bera, edota Ayuso ordezkatzen duen eskuin mutur horrek, klimaren krisia bera zalantzan ere jartzen duela. Ugari dira, honi nolabait erantzunez, sare sozialetan aurkitu izan ditugun iritziak. Luego da igual, pero luego da exactamente igual. ¿Ven esta gilipollez de las plantas? O otras muchas, o lo que dijo el otro día con un canutazo, que fue como, mira, da igual. Que le hicieron una pregunta y dijo, mira, da igual. Es que no me molesto ni en contestarte. Es como, que no eres una colega de mi sobrino, tía. Eta gauzak honela orduan zertan geratuko gara, eta datozen hauteskundeetako bozkaren joera zein izango dute da. Ze orain honetan, Espainia mailan behintzat, gainbera izugarria bizi izan dute, kolore hori bera soinean daramaten alderdietako ordezkariek, edota ezkerraren bueltako ordezkari ugarik. Eres una representante pública, pero la peña, o la peña despolitizada, o cierto tipo de peña, ve esto y dice, me siento conectado, eres como yo. Como diría mi abuela, un genario en el balcón. Eres demasiado humana. I per tant jo crec que és una obligació de les forces progressistes i crec que és el que nosaltres hem de fer amb tota la transparència que ens caracteritza a partir de demà mateix, interpel·lar Esquerra Republicana, el Partit Socialista, per seure a parlar i veure si aquesta majoria de 24 regidors i regidores podria tenir alguna expressió de govern. Això s'ha de fer. Ez da aztekoa, Ada Kolauren parean direla, gainerako hautagaiak ere, eta gori dagoela Bartzelonako metropolian nork gidatuko ote duen datozen 4 urteotan, eta kanpaina berri honek ziur eragin zuzena izango duela. Edonola ere, ez da aztekoa, kanpaina honetan zehar, polizia hainbatek egindako manifestazioak, polizia eskuindarrak esan genezake, eta eskuineko mugimenduekin lotura dutenak. Hainbat izan dira, sare sozialetan bertan argitaratutako argazki, irudi eta bestelakoak, eta lotura zuzena izan duten, bestelako hainbat adierazpen eskuin muturreko izan direnak, edota nazismoarekin edo fasismoarekin harreman zuzena izan dutenak, besteak beste Granadaren garaipena ospatzera atera izan diren jarraitzaileen artean. Horrekin batera, Fonsi Loaiza kazetariak aipamen merezi egiten zion Granadari, hain zuzen ere, Unai Etxebarria jokalariari ezarretako zigorragatik, gora dezagun,
Jokalari euskaldunak Altsasuko gazteekin elkartasuna adierazteagatik izugarrizko jazarpena jaso dula. Tira, ari horretatik tiraka segituaz, Fonsi Loaizaren analisia berreskuratu dugu YouTubetik eta bertan hauteskunde hauetan besteak beste Vinicius Real Madrileko jokalariari eragindako irain arrazista horiek abiapuntu hartuta, hainbat enpresarik egindako kanpainaren nolabaiteko analisia egiten du. Nola lotu genezake Vinicius Real Madrid Valencia Alderdi Popularra eta berriz ere eskuina Madrilgo gobernura atzera bueltan etortzea. Tira, segidan duzue analisia hau adibide gisa. Decía que la plaza clave en este país ahora mismo es Valencia. Si el PP gana Valencia, acabará ganando Moncloa. Y curiosamente, al que más atacó García Ferreras fue a un candidato del Partido Socialista que se lo llevó y le hizo, añicos en televisión. ¿A usted le parece muy grave? Le pregunto, ¿le parece muy grave que Vinicius diga a segunda, después de haber escuchado negro de mierda, puto mono, muérete? ¿Y lo que le parece grave a usted es que él reaccionó diciendo a segunda? No. ¿Eso es lo que le parece a usted grave? No, yo creo... No tergiversemos. A mí me parece... No, yo no tergiverso nada. El que está manipulando es usted cuando dice aquí que eso no es lo que ocurre con Vinicius. Y usted ayer en la televisión debió escuchar lo que debió escuchar. Y no fueron 4 ni 40, fueron más. Y usted lo sabe. Le perjudicó mucho esa intervención al candidato del Partido Socialista. Entzun duzu, analisi ugari ikusi izan dugula beti ere YouTube kanalera jo dugunean, baina izue, eraso fascista hauek ez mehatxu soilak eta asteburu honetan berri benetan lazgarri bat izan dugu, izan ere Donostiako hiritar bat koma egoeran dago, hain zuzen ere Numantziaren partidan izandako liskar baten ondotik. Antza denez, itxura guzen arabera eta senideek Garagunkariari jakinarazitakoaren arabera eskuin muturreko eraso baten biktima izan da Donostiarra eta bere egoera benetan larria da hil alabiziko egoeran. Irudi benetan gogorrak dira segidan ikusiko dituzuenak. Hauteskunde kanpaina hau esan da bezala gogorra izan da mezuei dagokienean eta gertakari honek adibide lazgarri bat gehiago utzi digu. Honi gainera gehitu behar diogu azken orduotan Hego Euskal Herria Goitibera astendu duen beste albiste honekin izan ere Gasteizko erailketa matxista benetan bortitza izan da eta tartean zeuden aurren egoera eta lekukotzak oraindik ere areagotu egin du eragindako inpaktua. Guzti honek kanpainan zerikusirik izan ote duen edo zer nolako eragina izan ote duen. Askok uste dute behintzat eragin handirik ez duela izan eta are gehiago gertatutakoen ondotik gobernu publikoek eta kasu honetan Jaurlaritzak berak esandakoen aritik, Maider Galardi kazetariak ikerlariak ere egindako kritika hortxe duzu sare sozialetan, besteak beste biktimak bere babesa ez zuela onartzen edota beste nolabaiteko interpretazioak egiten aritu izana onargarria ez dela iritziz. Ze alderdi politiko izan da gehien entzun duzuna 2023ko hauteskunde hauetan? EH Bildu. Uste dut EH Bildu. Edo Euskal Herria Bildu edo EJ PNV. Ikusten duzue, hautez eskoletan izan garela eta kanpaina hau luze joan bazaigu, atzoko egunaren eko luze joan zitzegula, aurreratuko dizuegu, baina izue, zer gauza ona den, bertara gerturatako hiritarrei galderak egitea eta gainera zenolako harrera izan dugun. Deigarria da, hauteskunde kanpainan aditu dituzten mezu nagusi buruz edota aditu dituzten alderdi nagusien zeintzuk izan diren ere galdetzerakoan, zer nolako konfiantzarekin erantzun diguten, eskerrak aldez aurretik. PNV. Bastaket. Bota PNV, PNV, EH Bildu, PSE eta alderdi popularra. EH Bildu. Nik uste dut PNV, PSOE eta EH Bildu. Eta, Vox ere entzun dugu, Vox. Vox eta PP igual. Batez ere EH Bilduari buruz, bai? Egia esan da, ideiaik ez deko telebistarik, ez dute irrati askotan entzuten, así que zentzu horretan nahiko librea naiz. Telebista batez ere,
Eta, kalen ez dute inbeste entzun. Batez ere hori telebistan. Plazan edo. Telebistan eta tabernetan. Kalean, gure lagunekin artean, igual Instagramen edo eta telebistan bai. Lagun artean eta etxean. Badakizue zer behar duen Euskadik? Gora San Fermin! Eta kitxo! Kitxo! Hauteskunden ondorena eklipsatu du Sánchezek, ez dugu zalantzarik horretan. Etxebizitzaren lege atera berriak ere izan du eraginik edo behintzat protagonismoren bat izan du kanpaina honetan zehar. Eta zuzen ere horri helduneko genioke segidan analisiaren tarte honetan. Jon Macias gaur geurean baitugu Hiritik Harira, gure geografo gogokoenak eta kolpez-kolpe kolaboratzaileak hauteskunde kanpaina honen bukaera emaitza berri hauetan oraindik ere datuak jasotzen joango gara, baina jakin nahi izan dugu distrituko ere zer nolako eragina izan duen etxebizitzaren lege honek eta besteak beste Donostian akaso eragin zuzena izan duela hauteskunde kanpainaren amaieran izan duelako protagonismo handiena Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Jon Macias, nola ikusi duzu kontu hau, ze akaso Donostiako datuek hor pistaren bat eman dakigukete? Guk estatu mailako datuak aztertuz ikusi geinkena da etxebizitzako legeak ez dabela eragin nabarmenik eduki hauteskundietako emaitzetan, ez? Orokorrian beste irizpide batzuk gailendu diela erabaki hori hartzerako orduan. Ikusi besteik ez dago estatu mailako hiri nagusietan lege honen kontra bozkatu daben alderdixek lortu dituen emaitza positiboa. Eta komentatu duzu Sánchezen iragarpena eta ikusi geinkena hori hartu daben erabaki hori edo hauteskundeak atzeratzeko erabaki hori atzoko hauteskundien emaitzean ondorixoa dela, ez? Eta estrategia politikoa dela nolabait seguruena Podemosen emaitza kaskarrak ikusitza boto hori xurgatzeko ere bere ganatzeko eta bere imaginakin eta bere alterbizakin egon liken desgaztia ekiditzeko. Ederki Jon, estatu mailako mapa horretan itxuraz Alderdi Popularra edo eskuinaren gorakada hori antzeman da eta zuzen ere etxebizitza legea bezalako lege garrantzitsu sozial baten aurkako botoa eman duten horiek izan dira, baina aldiz Hego Euskal Herrira etorrita esan genezake emaitza justu kontrakoa izan dela, Eusko Alderdi Jeltzalea izan delako aurkarietako bat besteak beste, eta Alderdi Popularrak zertxo bait mantendu badu ere, hain zuzen ere aldeko botoa eman duten horiek izan dira emaitza hobeak izan dituztenak, edo irudipena izan da. Bai, batez be, Donostiako datuak aztertuz ikusi denke estatu mailukoekin alderatuta bestelakoa diela, ez? Azkenean, batez be Donostian etxebizitzakin lotutako krisisa oso sakona da eta ikusi duguna da Donostiako biztanleriak EAJak azken agintaldizetan gai honekiko dituen politikak zigortu dituela, ez? Eta kontrara, hiri eredu alternatibo bat, alokairuen prezioa regulatzean alde dagoen alderdi baten aldeko autua egin jabela Donostiako biztanle askok, ez? Orduan, hori aztertu alizateko, adibidez, egiako datuak dauzkou, eta bertan ikusi dugu Bilduk bere emaitzak konsolidatziaz gain, botuak irabazi dituela eta kontrara EAJak 800 boto inguru galdu dituela, ez? Eta seguruena ikusitza zela Donostiarrentzat etxebizitzian hausisa, kezka nagusienetaiko badan, eragin edukiko dago. Edozein kasutan, lege honek erregulatuko luken merkatua nolabait pairatzen duten hiritarrak dira, bozka hau eman dutenak, eta akaso zigor bozka bat edo gerta daitekenaren zantzu batzuk ikusitzakegu, baina oraindik ere datu gehiagoren faltan segitzen dugu. Gauzak honela, badaukagu datuen alderaketa edo gurutzaketa bat egiteko aukerarik, alegia, merkatuaren prezio horiek izan duten gorakada gehiena izan duten auzoetan izan ote da, nolabaiteko erreakzio bat, edo kexu bat, edo egoeraren okertze bat, bizitzaren okertze bat. Bai, lehen esan duten bezala, etxe bizitzean problematikia oso larrixea da Donostian,
eta hiritarren kezka nagusienetako bada, ez? Orduan, testuinguratzeko gomendatzen dena da alkilerrian soldatien 30%, baino gehiago ez gastatzia hirian. Donostiako kasua aztertu dugu eta zuk esan moduan errentia eta alokairuan prezioa gurutzatu ditu, da ikusi dugu 55 metroko etxebizitza bat alokatzeko Donostiarrek batez beste 118 inbertitzen da dela, eta 35 metro karratuko etxebizitza bat partekatzerako orduan adibidez 122. Gainera, problematika hau Donostiako auzo berdinek ez da modu berian pairatzen, adibidez, Altzan, bertako biztanleek errentian 108 gehiago inbertibia da alokairu pagatzeko antiguo moduko auzo baten baino. Gainera, hortaz gainera, gaztietan zentratzen baga, ikusi dugu egoera ondio okerragoa dela. Donostian, gazte batek, batez beste, bere soldatian 175 inbertibiako dau etxe bizitza bat partekatu gabe alokatzeko eta 154 inguru partekatuta. Aurreko sekzionetan komentatu dugu Donostiatik 3.000 biztanle gazte baino gehiago joan diela eta esan geinke ontxe esplikatu dugun datu honek oso ondo erakusten dabela errealitate hori. Ederki, datu gehiago izan ahala joango gara. Ondorio edo behintzat datu bateratu edo orekatu hago batzuk eskuratzen segituko honetan, gure kolpez kolpeko analisiaren tarte honetan, Aritik Irirako lagunekin datoren astelen arte beraz. Jon Matias, eskerrik asko, gabon pasa. Eskerrik asko zuei. Los comicios se celebrarán el domingo 23 de julio, de acuerdo con los plazos que establece. ¡Eta Quillo! ¡Quillo! Exoplaneta bati su eta izar bati gar izena jarriko dizkiete EHUko talde batek proposatuta. Lehenbiziko aldia da planeta batek eta bere izarrak euskarazko izenak dituztela. Nazioarteko astronomia elkarteak izar edo planeta izenak jartzeko aukera zabali zuen 2022an. Azken deialdi honetan 20 izar planeta sistema izendatu dituzte eta hizkuntza gutxituek lehentasuna izan dute. Hori dela eta Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia Planetarioen taldeko kideek Gliese 486 izarrari gar eta bere inguruko Gliese 486 b exoplanetari su izenak emateko proposamena egin zuten. Estatuko fasea gainditu ondoren nazioartekora pasatu zen, eta orain nazioarteko astronomia batasuna jakinarazi berri du izar eta planeta horiek gar eta su izenak eramango dituztela. Aukeratutako izenak suarekin erlazionatuta daude, izarraren eta exoplanetaren temperatura altuak direla eta. Izarra lurretik 26 argi urtetara dagoen nano gorri bada, eta bere gainazal temperatura 3000 gradu zentigrado ingurukoa da. Garri izan da izarrarentzat aukeratutako izena, gori-gori dagoen gasezko bola baita. Exoplaneta berriz superlur bero bada, eta izarraren inguruan duen biraketa oso hurbila eta azkarra da. Planetak egun eta erdien soilik osatzen du bira. Orbita txiki horrek 430 gradu zentigrado inguruko oreka temperaturara darama. Temperatura horrek exoplaneta bizigarri izatea ekiditen du, eta hortik beretzat proposatutako izena, su. Oro har astronomian oso ohikoa den lan egiteko moduaz ere hitz egiten duen euskal esamolde indartsua ere bada, su eta gar. Pase lo que pase, sea lo que sea, próxima estación, esperanza. Próxima estación. Halako egun zoroetan musika pixka batek ere laguntzen du ezta. Baizue, Manu Txaoren nolabaiteko itzulera, Euskal Herrira behintzat itzulera izan da albiste baita ere egun hauetan, eta izuen nahi duenak behintzat, aukera duenak behintzat,
arrasaten du hitzordua, datorren uztailaren hasieran izango da hori eta ikusi dituzuen irudi horiek 2016koak dituzue, Donostiako Piratek antolatutako kontzertu handi bat eskaini zuelako Manu Txaok, Zurrolako hondartza horretan, irudi horiek berreskuratu nahi izan ditugu, albiste honen berri emateko eta musika lagun. Agur esateko, super astelen honetan, hor beste aldean horratzean izateagatik, beste behin ere kolpez, kolpe antenatikat, albistegi azido, fidagarri, profesional horretan, honen atzean eta audientzian izateagatik, eta badakizue, sare sozialetan nahieran aurkituko gaituzuela, 24 orduz, eta noski baietz bihar hemen izango gaituzuela bueltan, astelenetik ostiralera, iluntzean eta nahianen noski, YouTube kanalean aurkituko duzuelako, kolpez, kolpe, antenatikat albistegia. Gabon pasa, bihar arte, eskerrik asko. La aventura agradecida aquí presentes. Eskerrik asko a todos los locos que propiciaron que acontece esta noche. ¿Listo Donosti? ¿Listo la aventura? 1, 2. Pase lo que pase, sea lo que sea. Próxima estación, Esperanza. Próxima estación, Esperanza. Se fuerza la máquina de noche y de día. Se fuerza la máquina de noche y de día. Se fuerza la máquina de noche y de día. Se fuerza la máquina de noche y de día. Wow. Hoy me levanto con razón. Hoy me levanto y si veo por ahí alguna solución. Cantando nos ven, arriba la luna bohea. Arriba la luna bohea. Arriba la luna bohea. Esperanza.